Azken finean, nik bi ideia nagusiatarako nituzke mugimendu honetatik, ez alde batetik, ba, fenomeno hau, hau da emakumeen kontrako indarkeria, mundu osoan ematen dela, arazo estrukturala dela, egia da herrialde bakoitzean edo kultura bakoitzean matiz desberdinekin agertzen dela, baina azken finean toki guztietan emakumeen kontrako indarkeria dago. Eta mugimendu honek lortu dauena da, bueno, ba, hau agerian jartzea, eta bestalde batetik nik uste dut argi eta garbi geratu dela, bai, isilik egoteko unea bukatu dela. Eta oso garrantzitsua da, bueno, ba, referenteak edo pertsona edo jartzun handia duten pertsona horiek, ba, horrelako egoerak salatzen ausartzea eta noski ba irtenbide eta egokia ematea, ezta, salaketa horien aurrean eta emakumeen testigantza ba kontuan izan eta euren ahotsa, bueno, ba kontuan izan, ezta.